gure ateak irekita daude. Egia esanez, oraindik ez du sinisten, baina niretzako hori izugarria da alarde honetako generala izatea. Izugarria. Ardura garrantzitsua. Alarde honetan hasi nintzen danborradan, txilibitua bezala, eta gero han egon nintzen ez dakite 6 edo 7 urte. Eta gero esan zidaten Anakako konpainian kapitaina bezala aurkezteko. Eta, atera nintzen kapitaina bezala, Anakan egon nintzen kapitaina bezala 8 urte, eta gero ja bukatzean soldado bezala atera naiz, orain arte. Ni 15 urtekin hasi nintzen alardean, lehen bakarrik zegoen alarde bat, eta gero alarde tradizionalean 2000 eta 2 arte edo 3 arte egon nintzen. Gero 2 urte egon nintzen atera gabe, eta ja 2006an salto eman nuen berdintasuneko alardera. Zin nintzen alarde parekidea ikusten, eta ikusten nuen nire lekua hori zela. Eta horregatik egon nintzen 2 urte gauza pentsatzen, baina azkenean pausa eman nuen eta oso konten nago. Oso berezia eta oso garrantzitsua nire bizitzan. Oraindik ez daki nola izango den. Ni beti bizi dute alardea soldadu bat bezala, kapitaina bezala, baina beti oinez eta desberdina izango da zaldi baten gainean jutea. Eta oraindik ez dakit, amets bat bezala ikusten dut. Ez naiz ideia egiten eta ikusiko dugu nola joan eta pixkanaka. Oraindik falta da, baina oso lasai nago. Hori da, dena oso desberdina izango da. Eta momentuak desberdinak, badaude batzuk ez ditula ezagutzen. Generalak bere ibilbidea egiten du eta bere postuan egoten da, eta hori dena nik ez dut ezagutzen. Baina berria izango da niretzako eta oso berezia eta ikusiko dugu. Egia da, gero eta gehiago, jende gehiago atertzen da gurekin. Iaz 2200 eta ipiko lagunak izan ginen. Eta hau argi dago etorkizuneko alardea izango dela. Hori argi dugu eta hola izango da. Eta ezagutzen ez gaituena, etor dadila gure alardea ikustera, gure ateak irekita daude, eta azkenean gu irundarrak gara, alardea maite dugu, tradizioa errespetatzen dugu, eta azken finean alarde zaleak gara. Udalakin oso kritikoa gara. Ja datorren urtean 30 urte egingo dugu hau dena hasi zenetik. Eta nik gogoratzen nahi txikitan alardea bakarra zegon, eta gauza guztiak udaletxetik egiten ziren. Kantinerak udaletxeko balkoira ateratzen ziren, barakak hor zeuden, eta denok elkar jaiak bizitzen genuen. Hori dena aldatu da, eta gu nahi dugu hori berreskuratzea. Horregatik urtero alkateari eskatzen diegu alardea antolatzea. Udal alarde bat antolatzea, eta berdintasunean, hiritarre guztientzako, eta hori defendatzeko. Berdintasuna parekidea guk uste dugu erakundetik defendatu behar direla. Balorezko gauzak dira, eta oso garrantzitsuak, eta beraiek dituzte baliabideak eta erremintak. Hori eskatzen dugu, eta ziur gaude merezi duela.